Kaixo Arte Eskolatik. Gaur, berriz ere, haurrentzako ariketatxo bat proposatzen dugu. Gaurko honetan, gure helburua beraien irudimena eta sormena praktikan jartzea da. Horretarako, bakoitzak bere hiri edo herria montatuko du karratutxo batzuez baliatuz. Erabiliko ditugun materialak honako hauek izango dira. Folio bat, erregela, arkatza, ezabagoma, zorrozkiloa, koloretako papelak eta margoak. Hauek edozein izan daitezkelarik, errotulagailu, koloretako arkatz, argizari. Lehenik eta behin gure etxetxo, zubi eta abar marraztuko ditugu karratu, hiruki eta borobilen bidez. Nahi duenak gureen berdinak egin ditzazke, baina ariketa bakoitzaren irudimena lantzeko proposatuta dagoenez, bakoitzak bereak sortzea interesgarria izango litzake. Hauek prest eduki eta gero, folio bat kuadrikulatu behar dugu. Horizontalean 3 zentimetroka 7 lauki markatu behar dira. Eta vertikalean 4 zentimetroka beste 7 lauki. Kuadrikula prestatu ondoren, lehen marraztutako irudiak karratutxoetan txertatzen joango gara. Gure herria sortu arte. Gure helburu nagusiena batez ere disfrutatzea da. Eta beraien irudimenez bakoitzaren herri propioa sortzea. Bukatzeko koloreztatu egingo dugu. Bakoitzak nahi dituen margo mota eta nahi dituen koloreak erabil ditzake. Eta koloretako papelak erabiltzea ere oso interesgarria iruditzen zaigu. Gogoratzen dizuegu zuen marrazkiak jasotzeko irrikitan gaudela. Horrela kulturetxeko webgunean zintzilikatuko ditugu. Horretarako helbidea zelaiaristi@gmail.com.
Eta esan, haurrentzako hurrengo tutorialean, irudimen munduko marrazkiak orbanen bidez marraztuko ditugula. Hurrengora arte!